Egia esan oso Sanfermin zalea izan naiz beti, batipate gazte garaian gauezkoa eta gero egunera pasa izan naiz urteek aurrera egin ala, eta seme alarekin joan naiz azkeneko urtetan. Eta entzierroaren ibilbidera sartua naiz, behin bakarrik, edizio bakarrean, eta oso urrunetik ikusi nituen zezenak, eta nahikoa izan zen, arrezkero ez naiz berriz ere ibilbidera sartu ere egin. Eta aurten, edo hobeto esan, aurten ere entzierroak ETV baten ikusiko ditut.